eta bertan Realaren inguruan arituko gara, izan ere denboraldi hontako lehendabiziko puntua eskuratu zuten txuri-urdinek Espainolen kontra, aste berezia izan da Gipuzkoarrentzat, izan ere talde txuri-urdinak Juanjo Arregi kargutik kendu baitu, eta horren inguruan arituko gara, izan ere Ane Urkiri, Garako kazetariaren iritzia bildu dugu gai honen inguruan. Gabon, Ane? Esango noan aldaketa Realeko aulkian beharrezkoa izan zala, emaitzak oso kezkarriak zian, 7 jardunaldi 0 puntukin, egisa da horreneko 3 jardunaldiak galtzia Realeko planian sartzen ziala, ze iazko 3 talde honenan aurka lehiatu zen Reala, baina benetan kezkagarria izan zen, azken 4 partiduetan manzoan itxura. Sevillaren aurkako partidura arte, buru makur ikusten zian jokalaixak, sensazio eskasa transmititzen zitsun, joko ideiaik ere zan ikusten, eta orduan beti aldau bihar da zehoze eta entrenatzai aldatzia beharrezkoa izan da. Ikusi izan gaine Espainoleko zelaixan azken jardunalde honetan jokalaixak beste itxura bat eskaini zeuela, zian izan kapaz irabazteko, gertu duki zeuen, baina ala ere nik uste puntua posgarritza dela eta balora hoen bihar dela jakin dagoen puntuak zenbat kostauko dian. Eta gainea puntu honekin Espainol 3. zauan eta kanpuan jolastu zuen Realak, oain Raioren aurkako neurketa beste aurpegi batekin hartuko dugu, oain dio berez helburua zan kopa zailkatze hori 11 puntura do, eta tamalez ere Santa Teresak irabazitza salvazioa 4 puntura jartzen da, baina nik uste Realak ja beste aurpegi batekin denboraldisa aurrea ateako doala, ego bentsat ateain biharko zoala. Mila eskerane, hortxe Realaren ingurukoak, Atletiken kasuan zuri-gorriek garaipen garrantzitsua lortu zuten Betisen zelaian, 1-2 irabazita, Jule Makorresek eta Erika Vázquezek lortutako golekin. Gogoratu behar da, aurreko astean Granadillaren kontra porrot gogorra jaso zutela Lehoiemek, 84. minutuan Kanariarrek gola eginda, eta puntu batek ihes egin zuen Lezamatik, baina ere garaipen honekin gora begiratzen dute Joseba Agirreren neskek, eta talde zuri-gorriarekin lotuta, jakin badakizue, atzo, 13 herritan herri galdeketak antolatu zituela gure esku dagok, eta Galdakaon Ainhoa Alvarezek bozka egin zuela, hala azaldu zuen bertako gure esku dagok Twitterren, hortxe Ainhoa Alvarez, Atletikeko atzelaria.